Baziren behin 3 txerritxo txiki, Patrick, Precious eta Malik. Beraien etxeak Euskal Herriko herri batean eraikitzea erabaki zuten. Kaixo, ni Patrick naiz, eta urruti dagoen lurralde batetik nator, bizitzeko leku seguru baten bila. Nire etxea kartoiez egina dago. Zuek ere egiten aldituzue kartoizko etxeak? Kaixo, ni Precious naiz. Nire etxea egurrezkoa da. Auzoan dagoen egurrezko etxe bakarra da. Bizilagun batzuek ez dute ulertzen ezberdina izatea. Eta asko hitz egiten dute nire etxearen inguruan. Hala ere, nik gustoko dut eta oso pozik bizi naiz bertan. Kaixo, ni Malik naiz. Nire gurasoak beste herrialde batetik etorritakoak dira, baina ni hemen jaioa naiz. Nire etxea, nire gurasoen herrialdeko eta hemengo oiturez eta kolorez eraikia dago. Izan ere, nire gurasoen tradizioak asko gustatzen zaizkit, eta horrela, egunero presente izateko eta bizitzeko aukera dut. 3 txerritxuek etxeak eraikitako herrian, Dibi izeneko 8 txiki bat bizi zen. Dibik ez zuen ulertzen zein dibertigarria zen bizilagun ezberdinak izatea, eta haserretuta 3 txerritxuek eraikitako etxeak ikustera joan zen. Lehenengo, Patricken etxera hurbildu zen. Kaixo, Dibi, nire etxera pasa nahi duzu jolastera? Ez zaiz zure etxea gustatzen. Txikia eta itxusia da. Aldiz nirea, handia eta polita. Ez esan hori, mingarria da. Denok merezi dugu etxe zoriontsu bat. Hau nirea da, eta oso pozik nago. Dibiri, haserrea handitu zitzaion Patricken etxea ikustean. Ez zuen ulertzen nola bizi zitekeen kartoizko etxe batean. Beraz, Preciousen etxera joatea erabaki zuen. Bere etxearen inguruan kontatzen zutena egia zen ikusteko. Kaixo, Dibi, nire etxera pasa nahi duzu jolastera? Ez, zure etxea oso ezberdina da. Zergatik esaten duzu hori? Ikusi dituzu zure inguruko etxeak, denak ezberdinak dira? Ez zait ezberdina gustatzen. Aizu, atseginagoa izan behar duzu, Eta besteak diren bezalakoak onartu? Denok gara ezberdinak! Beno, banoa. Dibi harrituta zegoen. Nolatan egon zitekeen hain pozik horren etxe ezberdin batean. Precious oso bizilagun arraroa eta bitxia iruditu zitzaion. Bere sorpresa horretatik ateratzeko, azken txerritxuaren etxera joatea erabaki zuen, Maliken etxera. Kaixo, Dibi, nire etxera pasa nahi duzu jolastera? Ez, zure etxeak min ematen dit begietan kolore gehiegi dituelako. Eta niri ez zaizkit koloreak gustatzen. Baina koloreek zoriontasuna ematen dute, eta nire etxeko tradizioak irudikatzen dituzte gainera. Beno, banoa, gauza asko ditut egiteko eta. Dibi amorrua sentitzen zuen. Ez zuen ulertzen 3 txerritxuek kartoizko, egurrezko eta kolorezko etxeak egin izana. Bere egitekoekin amaitzean, parkera joan zen jolastera, eta ohartu zen, ez zeukala lagunik jolasteko. Lotxati hurbildu zen eta 3 txerritxuei galdetu zien. Kaixo, zuekin jolastu naiteke? Noski! 8 bat kuadrilan oso ondo etorriko zaigu. Eta horrela, beste etxe bat izango dugu jolasteko. Justu orain, nire egurrezko etxera joatekoak inen. Euria egiten duenean, usain ederra du barruan. Probatu nahi duzu? Basoan egongo bazina bezala usaintzen du. Izugarri gustatzen zait. Ba, nire kartoizko etxean, beroa egiten duenean, liburu erosi berriaren usaina egoten da. Benetan? Hori ere probatu nahi dut. Dibi txerritxoei begira zegoela. Konturatu zen asko zuela gozatzeko eta ikasteko bere lagun berrietaz. Hau honela, bere inguruko zerbait erakustea pentsatu zuen. Lagunok, probatu duzue noizbait ulu egiten? Oenk, oenk.